Maider, zure eskola izandakoan gaude? Bai. Ze oroitzapen dituzu? Leku honetatik? Ba, asko. Gehienak onak, Gehienak? Gehienak onak, bai. Batzuk txarrak? Batzuk oso txarrak. Eta txarroiek zure loditasunakin zerikusia badute? Bai, guztiek. Ze zu, Maider, hemen jabetu zinen edo jabetu arazi zintuzten zure loditasuna? Jabetu arazi ninduten, egia esan da. Nire oroitzapenetan ez nintzen lodia, baina hemen patio hontan futbolara jokatzen geundenean, klasekide batek esan zidan, gorda. Eta ardun, hor bapaten esaten duzu, lodia naiz? Itzoiek erabilizituen gorda? Zen, bai, gorda. Bueno, de hecho, esan zuen, puta gorda. Ja, momentu hortatik, lodi bezala bizitzen hasi nintzen. Zenbat urterekin izan zen? 7-8 urte inguruta. Gutxi gora bera. Eta zuketzen nuen zure gorputza lodi ikusten? Ez neukan nire gorputzaren kontzientzia, ez nekien lodi izan nintekela, lodia izatea txarra zela, ez nekien deus... Eta nola erreakzionatu zenuen zuk? Negarrez. Atera nintzen hemen patiotik, eta joan nintzen izkina batetara negarre egitera. Egun hontan, joan nintzen etxera negarrez. Osasun rebisioak ere badituzu hemen ondo gordetan. Nolakoak izaten ziren hemen eskolan? Egiten ziguten errebisioa, hor behan badago gimnasioa, eta hor zegoen gelatxo bat, eta pasillo handi bat, non egoten ginen denak itxoiten hilara batean, eta pasatzen ginen banaka kontsultara. Baina ez zegoen inolako intimitaterik. Denok entzuten zuten zer esaten zigun medikuak, denok entzuten zuten gure pisua, denok entzuten zuten dena, orduan... Eta zure txandan zer entzuten zan? Nire txandan entzuten zan, pesa no sé cuantos kilos, tiene sobrepeso. Urtero, oroitzen dut, niretzat, revisioa zela urteko momentu okerrena. Zu iraintza askotan errepikatu zen? Bai. Ez dakit zenbat alditan, baina badakit mingarriak zirenez, baditu dala hemen gordetak. Beste klasikide batek, baita ere gorda ez dakit zer, nola hasi zen ez dut ongi oroitzen, baina fuerte bultzatu nuen paretaren kontra, eta ikastola berrian pladurrezkoak dira paretak, eta gero berak niri bultzatu ninduen, eta paretaren kontra bota zidan, ipurdiarekin pareta hautsi nuen, eta, karo, zu pentsa, lodi deitzen dioten aur bati hori gertatzea. Batean nire pisuarekin eta nire ipurdiarekin pareta bat hautsi dudala. Humillante izazen, eta gainera zigortu ninduten, eta nire gurasoak ordandu bara izan zuten paretarren konponketa. Epaitua sentitu izan naiz askotan, ez duzu argatzen, ez zarelako martxan jartzen, ez duzulako kirolako egiten. Pixka bat zainduko bazen zeure burua, argalduko zenuke. En casa nadie somos delgados, siempre nos tenemos que cuidar, siempre estamos cuidándonos, unas veces más, otras menos, otras veces dices, bueno, hasta aquí he llegado, a partir de ahora me lo tomo en serio, pero nosotros luchamos siempre, mi marido y yo, incluso mi hijo, o sea que todos tenemos sobrepeso. Geure burua zaintzea ematen du bakarrik dela kirola, dieta eta argala egon. Eta niri horrek molestatzen hau asko. Jendearen begirada hori, lodiok ez dugula geure burua zaintzen, eskeda zer da zeure burua zaindu. Igual zu zaintzen duzu modu batean, eta nik beste batean. Nik zaintzen dut oso ongi neure burua. Yo lo que quiero es una persona que se sienta bien consigo mismo. Maider ha podido tener momentos en su vida en el que no nos ha sentido bien. Entonces sí que hemos podido tener ahí una conversación, pues adelgaza, haz deporte, haz algo, pero te tienes que sentir bien contigo mismo. Si estás bien pesando 10 kilos más o 12 kilos más, pues tira adelante, es que tampoco tiene por qué existir un prototipo, todas tenemos que pesar esto 60 kilos, es que así no es la cosa, yo no lo veo así, vamos. Uste dut askotan, besten begirada dela zure konplexu hori edo zure akats hori azalera ateratzen duena. Zure kasuan horrela izan da guztiz? Nire kasuan horrela izan da. Neure uraz dut lodi ikusi, lodi deitu ninduten arte. Txikitan nire gorputzarekin neukan erlazioa,
gorrototik zen, nire gorputza gorrotatzen nuen. Orduan txarra zen ez lodia egotea, nola ez gorrotatu nire gorputza lodia bazen. Onartezina zen lodia izatea. Estresa. Nire bizitza zen, hondartzara joaten zirenean, oginenean adibidez kanpaldietan, taulakotan, eske nik ez nuen joan nahi. Eta joaten nintzen, saiatzen nintzen, aitzakiren bat jartzen, adibidez, bainu jantzia ez jartzeko. Ezkenean gertatzen da, bihurtzen nintzela estratega modukoa, ume beharrean estratega bat nintzen. Nire helburua argala izatea zen. Nire burua zigortzen nuen. Nik neukalako errua, ez? Asko jaten nuelako, edo ez daki zergatik, baina neure burua erruduntzen nuen. Ofizialki nik egin dut dieta ofiziala izan zen Naturhausekoa, baina gero bizitzan zehar saiatu izan naiz asko egiten. Saiatu naizela eta iraundut 3 egun. Hasi naiz astelenean eta amaitu dut asteazkenean. Orduan, ez daukat konstantzia hori, eta orduan zer ekartzen du horrek? Gainera nire burua erruduntzea, ez naizelako kapasa, dieta bat egiteako, nire gorputza argala izateko. Ez ez dut ongi oroiten zeintzen nire beldurra. Uste dut dela, jendeak barre egitea, o ez marginatzea, lagunak ez izatea, eta ja, 12, 13, 14 urte nituenean, mutikoei ez gustatzea, kasu honetan. Gaur egon ez nuke dietarik egingo argaltzeko. Ez dut dietarik egin behar. Nik bakarrik ongi jaten dut. Punto. Badakit zer jan behar dudan, badakit zer ez den ona eta horregatik ez dut jateari uzten. Zerbait gustatzen bazait, noiz behinka jatea, naiz eta txarra izan jaten dut. Nik badakit nola elikatu behar duan nire gorputza. Eta ez da dieta bat, da elikatzea. Dietarik ez egitearena izan zen alde batetik nire burua maitatzen ikasi nuelako, eta bestalde konturatu nintzelako psikologikoki oso kaltegarria zela niretzat. Aste nintzelako zerbait egiten, dieta bat egiten, ez nuelako amaitzen eta botatzen nuen motxilan. Prozesua igual gogorra, ez nuke esango gogorra, ez da luzea. Luzea eta egon barzara hor zure tokian eta beharrezkoa denean norbaiti erantzun eta esplikatu egin behar duzu pedagogia ere bai pixkat jendearekin. Zenbat jende dago munduan, pentsa, dago gorputz mota bakar bat, ezinezkoa da gorputz mota bakar bat egotea. Badaude arraza, badaude gorputzak, badaude sexualitateak, badago dena. Orduan, feminismoak erakutsi zidan guzti hori. Tiene muchas armas para luchar contra eso. Es una persona que como se quiere y como se gusta como está, entonces eso lo refleja. No tiene ningún problema. Si no se gustara, pues el cuerpo de ella no sería bonito, pero como sabe llevarlo y sabe defenderlo. Zein da zuretzat gorputz perfektua? Existitzen da? Bai, gorputz perfektua. Bai, alde guztietara eramaten hauen gorputz hau da, perfektua.